Miriam Arrailaga Beloki naiz, pelotaia eta 21 urte azkat. Bai, gutxi gorabehera asten 2-3 entrenamendu saiatzen naiz egiten. Kalkulatzez gutxi gorabehera partidua noiz dakaten eta horren arabera antolatzen ditut nire entrenamentuk, ez? Adibidez, partidua larunbaten baldin bakat, baitet osteguna deskanso eta beste egunetan entrenamentuk, bai fisiko eta bai teknikoa, ez? Bueno, Palaze talde bat dakau Anoetan, Tolosan, eta han entrenatze du, osatzean aldeun bezala osatze du taldia. Eta gero eskuz ez eta asko entrenatzen egia esan, ez? Eskutatik asko sufritzet eta kosta egite zait astero entrenamentu batin da gero partidua ondo ailatzea, ez? Baina bai uste zaitela entrenamentu horiek jakin ditia, beak esateit, beak asko laguntzeit, ez? Pelotara nola jarri, nola jokatu, zein izan leiken nire teknika hobena, jugada hobena, nik jakin konfiantza handia dakat eta behakin asko gustatzen zait entrenatzea, ez. Nei pertsonalki asko gustatzen zait zaintzia, bai jateko orduan, entrenamentuk, parrandak, denoi gustatzen zaigu parranda egitea, ez, baina hire kontrolatua izatea, guk neskak asko eskatze du, behintzat eskatze aldin badeu profesionaltasun hori, berdintasun hori, guke bai eman berra dakaulako gure aldetik, ez? Orduan, parrandak noski teitutela aldanetan, partidua, hurrengo gune partidua ez baldin bakat, ateatzeko inungo problemik ez dago, baina bai kontrolatzea gustatzen zaitela, ez? Nik uste gero horrek bai asko afektatzen zaitela nahi, parranda ondorengo egoerak nik uste ez diala komenigarri kirolari batentzako, baina denoi gustatzen zaigunez hortako tartea hartu behar da, ez? Pandemia netzako kirol aldetik oso horra izan dua, ze denbora asko egon geha ez entrenatu, ez partidu jokatu duda horrekin, ez? Nik etxen entrenatzen nun, aldun bezala beti dakaulako gogoi ez zibiltzeko. Guri behintzat, nahi behintzat asko afektatu dugu partidu eukitzeko garaien, jartzen ziguen partidua, baina gero norbaite positibo ematez dula, konfinatuta zehola, orduan etzan jokatzen partidu orduan. Denbora asko egon geha partiduik jokatu gabe, entrenatu gabe. Azkenean horrek ekarri hona du gut desmotibatzeare bai, ni momentu askotan desmotibatuta egon izan, ze azkenean nahi nuna zen partidua jokatu, ez? Igual zitzaian irabazi galdu, baina bintzat partiduko tensio hori, momentu horiek eukin nahi nitune bai. Eta kosta zitzaigun, baina guain pixkanaka martxa hartzen nahi geha, txapelketak bueltatzen nahi dira. Egia da, partidu batzuk eta hola guain dikan ez diala osatzen egoera horregatikan. Baina, pixkanaka herrike bai, guain festak bueltatzen hasi dialare bai, gutan pentsatu duelare bai, eta pixkanaka martxa hartzen hastean ja, ez? Nik pelota txiki-txikitatik hartu dute serio, aginan bizin ditzanen, 3 ginen eskolan eta beti ibil izan du geha pelotan. Modalidade diferentetan, baina egunero ibiltze ginen pelotan orduan. Serio nik beti hartzen nun. Oso pikatia naize bai, orduan han galtzen nunetan serio hartzen nun. Etxea haserre ailatzen nintzen, partidu bat galdu nulako. Eta ibiltzen nintzen bai piztinan, baina egia asko lagundu ditela piztinak oain nire gorpuzkerane bai. Bai teknikoki, bai fizikoki nik uste piztinak asko lagundu ditela, baina nik garbinekan pelotakin segi nahi nula. Eta piztina guztia lortu nun etxen, eta pelota inoiz ez dut utzi, betidanik jokatu nahi izan duet pelotan eta pelota serio betidanik hartu dut. Lagun girua, bai, egia esan pelotan nik
lagun giro famili bat osatu dutela nik uste pelota famili hori ez. Eozeinekin dakat kontatzea eozertako, eta nik uste lagun giroa handia daula. Baina behin ja kantxan sartze ganean, ja lehiakortasuna izugarria da. Azte ideu laguna gehala, momentu batez, noski. Eta partidoi jokatze dugu a muerte esatean bezala, ez? Eta nik uste importantia dela, lehiakortasun hori egotia, bai gutzako eta bai ikusleontzako, behintzate pikatze gehala, gure artean irabazi nahi horrek laguntzeu, eta kantxa 22 iristeanen ja lagunak izaten segitze dugu, baina kantxa barron beti dago pike hori, ez? Mastercupeko hori egia esan niretzako asko baloratzeten txapel bada. Ni atzelaria naiz, eta atzelari izan da, lauterdiako inoiz ez da fama euki ez. Beti atzelaiak gutxigo bezala dira aurreko joku hortan ez, eta txapela hori irabaztian niretzako izugarria izan zen. Lagun baten kontra jokatu nuen, baina inoiz pentsatuko nuen zerbait izan zen, ez? Nik Miren Larrarte adibidez ikusten nuen pelotari hobenetako bat, eta beha irabaztian netzako izugarria izan zen, eta asko baloratzeten txapel bada lauterdiko hori, ez? Oain hainez pixkate fronboleare bai sartzen, urrian lortu nuen Europako txapelketa, lortu nuen munduko txapeldun batei irabaztia, eta horri ere bai, kriston pila baloratuet hori irabaztia ez. Lehenengo aldiz jun eta munduko txapeldun batei irabaztia, egia esan amets bat betetzia ezela izan zen ez. Geho bueltako, pentsatzen da munduko txapelduna irabazio eta oraindik ez sinisten, ez? Konfiantza handia eman zian horrek, egia da, konfiantza handia eman zian, oso lasai jokatu nun, oso ondo jokatu nun, eta asko baloratuet ez, eta orain fronbola pixkatai da guregan agertuatzen, ogu behangan agertuatzen, eta orain daude mundial batzuk urrian, eta mundiala beti izan duia begizkota azkaten txapelketa bat, oso exigentia da, bai fisikoki, bai dietak, teknikoa, udaran asko zaindu behar da, munduko txapelketa horta iristeko, baina, ametsoi bizi nahi dut, eta nik aldan azkarren nahet lortu, 21 urte azkatela kostiente naiz, baina alik eta azkarren nahi dut behintzat esperientzioi bizi, gero igual zait irabazio galdu, baina aurten nik uste helburu bakarra gatela eta hor sartzea izango. Garrantzi izugarria. Nik uste entrenadore fisikoakin hasi nintzanetikan eman ditela aurrera pauso handi bat. Leheno adibidez, partidutan enun oain bezain beste disfrutatzen nekal maila fisiko horregatik, ez? Hasierako tantotan bai oso gustoa, nire jokua egiten nun, baina partidu erditik aurrea ja nekadutan neon, enun disfrutatzen, ikusten nun pixu bat bezala nintzala nire bikotiantzako, ez? Orduan, erabaki nun fisikoa lantzen hastia, eta hortik aurrea, aurrea pausua handia eman dut, oain askoz gehiago disfrutatzet, jokuare tantoke luzego dira, gehiago iristen naiz peloteta, ozein jugada dakate itia, eta nik uste entrenadore fisiko horrek asko lagundu ditela eta horrek utzite begin hori ez, laguntza hori ez. Ez, nik uste ja gure bidek, bakoitza bere bidea hartu dula, bai, elkarre apoiatze gehala noski, baina entrenatzeko nik uste gauza oso diferente ideala, beha horta dedikatzea, beha bere entrenadore dazka, beha bere egunerokotasuna daka ez, eta nik niri dakat, orduan, nik uste mailare bai oso diferentia dela,
asko zaltu gondago, eta bueno, bakoitza bere entrenadorekin hobeto dala nik uste. Bueno, nik profesionaltasun hori guaindikan ez dut guaindik urruti ikustet. Bai guain pauso handi bat eman deula, egia da telebistak lagundu igula asko, komunikabide askok lagundu iguela, baina profesionaltasun hori lortzeko guaindikan pauso asko inberdia, gehiago prestatu behar da, bai teknikoki, bai fizikoki, eskuk zaintzen ikasi behar da, takuak iten ondo ikasi behar da, nik uste du haindikan gauza asko daudela profesionaltasun horta iristeko, ez? Nik beti izatet, beti horrego naizela, aldian pausu gehienak ematen, atzetik bai pelotari asko datozti, eta horiengatik guk egin beharko dula, ez? Guregatik jende asko kindu, eta gure txanda da atzekoi laguntzia, eta atzekoke profesionalite baldin baia, baloratzea guen gurire bai ez, eta lortze deun ez. Profesionalak ez gehanez ikasi mardeu, ni ikasten nahi naiz goi mailako ziklo bat, kirolai lotutako ziklo bat, eta hortaz aparte lanen nahi naiz bai neska eta bai mutilak eskuz eta palaz entrenatzen, eta horrekin eta pelotakin osatzet nire egunerokotasuna ez. Kirolan ere egunerokotasuna dela, guain pelota da, baina egia esan igual dit ze kirol inez. Kirola itena honean ondo sentitzen naiz, guztua nago, laguntasun baten parte nahi zene, eta kirola iten nahi baldin bagea guztua nago, eta beti egon naiz nik uste kirola lotuta eta aberregia dan. Zenbaki bat? Bat. Kolore bat? Urdina. Kirolari bat edo entrenatzaile bat? Abel Barriola. Frontoi bat? Aginakoa. Ikusi duzun azken pelikula edo telesaila? Pulseras rojas. Liburu bat? El éxito es un juego. Abesti bat? Sutondoko kantuak. Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Twitch aukeratu sare sozial bat? Instagram. Usurbilgo txoko bat? Pareta dakan edozer, ezakit. Pelotan hiltzeko, ezakit. Santi Xabelak ala Sagardoguna? Sagardoguna. Oporretarako toki bat? Menorka.